Una jamuntxo zure puntuak. Noizbait hartu alduzu, aitzurik eskutan. Txipitan ari zaniz, johatzen batzutan. Orduan nituen besoak, ta gorputza sutan. Barazkiak erosten dut supermerkatutan. Lujaz urruntzen gira, emeki, emeki. Bainan luja beharra, orai eta beti. Gure aurrer eskaini beharko preseski. Aitametatik ukan ginuen asumeki. Nondik heldu ote da zure bazkaria? Lehen bertsotik hori utzi dut argia. Baratzea, lantzea, talan gehiagia. Supermerkatura noa